Hernaniko San Juanetan baditugu sei txosna horietatik bat bilgune feministana da, badia ja 12-13 urte txosna jartzen dala, eta bueno, urtero modun batean edo bestean, batez ere hasieran jasotze genitun erasoen inguruko informazioa, baina esango dugu nahiko maila informalean edo. Ez, ba, jendea etortzen zitzaigun galdezka, edo jendea etortzen zitzaigun laguntza eskatzea, edo jendea etortzen zitzaigun eraso baten berri ematea, baina ez geneuka nolako hasiera behintzat, ez geneuka nolako antolaketa bat erasoei nola aurregin, edo nola arreta eskaini ere erasotua izan zen horri erantzun bat emateko. Eta duela 5-6 urte hasi ginean ja pixkat hori egonkortzen, antolatzen eta sistematizatzen edo, ez? Orduan, bueno, ba, bilgune feministak proposatu zuen txosna batzordean, sei txosnek osatzen dugun txosna batzorde hortan, erasoen inguruko protokolo bat sortzea. Neska gazteok autodefentsan antolatzen gara, behar bat ikusi dugulako, ba, gaur egungo jai ereduarekin ez gaudelako ados eta jai eredu horrekin aportu nahi dugulako. Horregaitik pasen urtean sortu egin genuen, neska gazteok sortu egin genuen armatiropun dinamika. Horretan egin genuela ba, markatu puntu ilunak, txupinazoan presentzi izan genuen, instituzioek duten zuritze more hori edo oportunismo hori salatu egin genuen, kale jirak egin ditugu, eta protokolo bat daukagu, mugimendu feministak ateratzen duen protokoloa, eta eraso bat ikustean telefono bat daukagu, telefono horri deitzea da protokoloa, eta hor aktibatzen da, eta erasotzaia ba, botatzea txosna gunetik. Orain dela 2-3 urte, uda oso txar bat izan genuen, orokorrean hemendik, eta erromuko jaietan eraso bat egon zen. Eta erabaki genuen babesgune ere ekitzea eta WhatsApp talde bat biak sortu ziren gutxi gora bera batera. WhatsAppa zen bakarrik emakumeentzat, orduan bueltatzerako orduan etzean jartzen zuen duten, bueno, jartzen zuten emakumeek. Etzera bueltatzen naiz, norbait etorri nahi badu nirekin, orduan bueltatzen ziren elkarrekin etzera. Eta gero babesgunea sortu genuen, protokolo bat idatzi genuen, eta orduan protokolo hori azaltzen zen, herriko kidei, ez zer bakarrik gurea, irekita zegoen herritar guztientzako. Eta jaietan, irekita dago babesgunea gaueko 10:00-etatik gaueko 6:00 arte. Orduan erasoren bat egoten bada, etorri aldira gurekin hitz egitera. Hernaniko kasuan, bilgune feministaren, mugimendu feministaren eta Hernaniko udalaren arteko harremanak ba, oso onak dira. Berdintasun sailak baliabide gehiago jartzeko aukera eskainizun, eta hori dela eta aurten sortu dugu erasoen kontrako telefonoaren ideia. Talde batetik, erasoaren kontzeptua pixkat zabaldu ere egin dugu, ze duela 5-6 urte hasi ginean honekin asko zentratu ginean eraso sexistetan, eta pixkat erasoaren kontzeptua zabaldu nahi izan dugu, bere momentun ez genulako horrela jaso, ba, eraso lesbofoboak, homofoboak, transfoboak, ez zian jasota gelditu bere momentun, eta bueno, pues, naiz eta arreta eskaintzen genien berdin-berdin, ba, bueno, behintzat idatzita gelditzea ere eraso mota horiek aurre egingo geniela eta eraso horiei ere erantzun egingo geniela. Eta gero hirugarren berrikuntza aurtengoa izan da Jaimaren ideia eta informazio guneareena, ez? Eta orduan txosna gunetik harago aurtengo San Juanetan bi egunetan egondu da Jaima bat, egunean zehar herriko gune desberdinetan jarrita, bai informazioa emateko, bai prebentziorako, bai sensibilizaziorako, baina baita ere erasoen berri jasotzeko espazio hortan. Planteamendua begiratuta, indargunerik nagusiena uste dut dela, ba, modu kolektiboan sortu ditugun gauza pilo bat, gero baita hori ba, Gasteizko emakume trans eta boiera pila bat elkartu garela eta saretu izan garela, eta uste dut hori dela indargune nagusiena. Eta utxune nagusiena igual da, gure ingurutik kanpo dagoen jende horren gana ez garela agian ailegatzen hainbeste. Egia da, ba, azken 3-4 urtetan
beti izan ditugula erasoen berri, osa protokoloak zentzu hortan funtzionatu du, eta txosnen arteko koordinazioa ona izan da, eta erasoei denek batera, esango dugu, erantzun izan diogu beti, eta herri mailan ere erantzun oso ona jaso izan diogu salaketa publikoa egin izan digunetan. Hala ere, ba, urtetik urtera balorazioa egiten jungeanetan, kontuatu geha jai giroa ez dala txosna giroa bakarrik, erasoak ez diala txosna eremuan bakarrik gertatzen, eta orduan hor ba, momentu batean bai ikusi dugu zailtasuna, ba, beste herritar perfil batzuk, edo jai gau giro hortatik kanpo geratzen dian erasoak identifikatzeko ba, zailtasunak. Protokolotik kanpo geratzen diren gauza horiek izan aldira, ba, adibidez hori lagun arteko edo kuadrilla arteko jarrerak baita markatzea, edo jai eremutik kanpo geratzen diren erasoak edo jarrerak ba, desnormalizatzea eta salatzea baita. Erasoak daudenean, normalean, bueno, etortzen dira txosnara, baina eta militatzen dagoen inorrez badago txosna momentu horretan, ze turnoa ez da gurea, telefono bat, baina telefono baten baduzu eta edan da basaude ez etxor, jaietan egoten bazara, ordan erabaki genuen jendea prestatuta egon behar zela horri aurre egiteko. Orain dela bi urte, formakuntza izan zen bakarrik protokoloa saltzea, orduan ulertzea eta zerbait gertatzen bazen jakitea zer egin behar duzun. Eta aurten izan da protokoloa saltzea azkar eta gero ideia batzuk sortzea. Orduan, bueno, ideiak ez, adibideak edo, ze demagun etortzen bada, zure kuadriako norbait izaten da erasotzailea zer egiten duzu. Ze edo norba da, ba, bueno, badakizu zer egin, eta kabreatu alzara, baina kuadriako norbait ezeko zara, bueno, ez kedan da dago, orduan, zer egin behar da, pentsa, ezaguna bada zer egin behar da, eta ahaztu ezaguna dela, zer berdin egin behar duzu mundu guztiarekin. Uste dut autodefentsa feministak eta mugimendu feministan parte hartu izana asko erakutsi diala, ze hori ikusteko benetan urtero daukagun jai eredu honetan gaudela eta honen parte garela, eta uste dut hori aldatu behar dugula eta bertan ulertu dut eta ikusi dut emakume trans eta boieroak badaukagula zer egiteko eta badaukagula gure espazioa aldarrikatzeko modua. Autodefentsan feministan kontzeptuan guretzat oso importantea alduntzean ideia hori edo erantzuteko zilegitasuna aldarrikatzea, ez? Eta hortan emakumeok eta erasoak jasan ditzakegunok alduntzea, indartzea eta zilegitasun hori lortzea edo irabaztea, ez? Hori izan, hori da guretzat aldarrikapen nagusiena. Eta beste alde batetik baita ere ingurureak eraso horrengan daukan eragina edo daukan erantzunkizuna baita ere, ez? Denon ardura dela eraso baten aurrean erantzutea, laguntzea. Udabeltza da, baina horrek ez du esan nahi pasaren urtean gutxiago zirenik. Esan nahi dut aurten zaldaketak gehiago daudela. Orduan ba txarto jarraitzen dute egoten eta jarraituko dute. Baina ondo ze salaketa gehiago da ordu, horrek esan nahi du ja beldurra galtzen ari garela, ze salaketa egiten duzunean badakizu mugimendu feminista eta sozial bat zuretzen dagoela.